Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Bruno, bere familiarekin Berlinen bizi da. Baina aitaren lana dela eta Auschwitzera mugitu behar izan dira. Bertan, Brunok Esmuel izeneko mutiko bat ezagutzen du. Baina zoritxarrez, Esmuel eziaren beste aldean bizi da. Bien artean oso ondo eraman arren, ez dakitena da beraien familiak guztiz kontrakoak direla da. Zer gertatuko ote zaie bi mutikoei? Familien arteko gatazken gaitik urrunduko ahalko dira.